Bueno, Imanol Aguazilekin, taldeak asko borrokatu dut, azkenean merezitako garaipena iritsi da, ezta? Bai, nire ustez merezitakoa. Gauza asko egin ditugu ondo, pena bat, onbesteinoko aukera izan da, ba, bueno, ez armatzea lehenago, ez? Baina zoriondu egin behar gazteaz, ere, bueno, nire ustez behar genuen holako garaipen bat, kostatzen ari zaigu, ba, bueno, onbeste okazio inda gero, ba, bueno, asmatzea ez. Gaur ere ikusi dituzue, lehen da biziko zatean, aukera nahiko garbiak, gola iteko. Eta ez desunean asmatzen, ba, bueno, beti agiskua, no? Ba, beste taldean, ba, edo zein jokaldian, ba, bueno, horretik jartzeko. Ez da horrela izan, bukera arte, ba, bueno, gure jokuarekin, ba, bueno, insisti indeu, eta, bueno, azkenean, ba, saria. Hiru neurketa garaipenik lortu gabe, baina gaur azkenean iritsi da. Bai, baina gustora neon egindako lanaragetik egia da, ba, puntu falta ginala, baina taldea oso ondo ari da jokatzen, partida menperatzen eta bueno, egia da, ba, atea aurrean pixka bat falta zaigula, no? Abildadeia, lasaitasuna, pixka denetik, ez? Baina nire ustez holako joku eginda helduko dira, bueno, aukera horiek eta asmatzeko momentuak. Orain ja estadion gal bizitatu beharko da. Bai, partido potoloa beti izaten dira saiakan eta gainez, bueno, olako, bueno, talde indartu baten aurka, baina, bueno, etxetik kanpo de oso ondo aigea, eta, bueno, asmo hori izango da. Betiko jokua egin, eta, ber, bueno, sobre todo atea horrean, japasagean, ba, bueno, asmatzea.